berzen emaitza daukan, irratitik behintzat ondo entzungo dalakoan, eta Twitchekoa espada kalitate zirteten, bueno, ez dugu YouTubera igoko, eta kito. Ez dugu erantzun. Ez dakit enteatu dan. Mezua. Ondo entzute zaio, bai, esaten du, venga, aurrera. Bueno, ez dakigu. Bueno, berdin da. Egin dezagun, irratitik ondo badoa, hola, eta espadu ematen kalitaterik bideoarena, kenduko dugu, takito. Ja, uste dute airean gaudela, nitxalo egin dut. Airean gaude. Eta, venga, sartu sintonia, mesedez. Goizerokan jarraitzen dugu, gaurkoan pixkat mistikoagoa edo jarriko gara, zuztatuko lagunekin. Twitch bidez, irrati bidez, egun hori dutxo. Egun hon, bai. Bueno, ez dakit audio problema batzukin gauden, baina hori iruditzen zain neri, baina uste dut irratetik ondo guazela, ezta? Principios bai, entzuleren batek edo zerreka bat antzute bat madu, idazteko gure potxakela ere, eta... Vale, bueno, guazen aurrera, irrati programa bat da, eta uinetara, venga. Eta, bueno, gaurkoan esan dugu pizkat mistikoagoa, gurera karriko dugu gaurkoan, hasita dugu, audioa jada, Luisio. Nik ez dut irratirik entzuten, begira. Ados, vale. Ez dut irratirik entzuten. Ez dut sintonia entzun, eta Madonnaren intro hau ere galdu zait. Zer, audioaren kontu hori da, irratiatze dela sartzen niri. Hori da, ez duguna ulertzen zer bat. Horain bai? Ez da. Bueno, zuzenekoak eta probak egingo ditutu. Probatuko dugu, ea entzutan dugu. Horain bai? Ke ba. A ber, aldaketa bat? Durrumba joan da. Ez, orain durrumba berriro. Baina atzean irratitik ezerbait baldin badago, nik ez dut entzuten. Ez dut sintonia entzun? Madonna. Ez dut Madonna entzuten. Bueno, begira, barkatu. Pasatuko gara beste albiste visual bat. Alba dugu. Bueno, zuek bat zaudeten zuten, baina niritzeit iristen. Eta uste Twitcheko emanaldian ere dijoanik Madonnarena eta beste batzuk ere pitxatu nahi genituen. Eta, bueno, pixkat arraro geldituko da. Baina guazen albiste visualaren kontura. Ondo iruditu zaizu? Bai. Venga, bai. Zebagaurrekan beste gai bat aste honetarako. Bai. Sustatu eta publikatu izan ditugu, beste albiste batzuk ere bai, natura argazkiak ze. Bueno, egia esan, errez egiten dira. Argazki, lehiaketa baino gehiago egoten da, natura argazkienak urtero. Orain egon da aldaketa bat, zure soinuan. Probatzen ari naiz. Orain entzuten zaitut primeran. Beti bezala? Beti bezala, hori. Vale. Ez que bitartean probak egiten ari nintzen, Luisio. Entzuten ari nintzen, baina probak egiten ere. Bueno, guazen txoriekin, eta gero Madonna pintxatzen duzunean. A ver. Bai, orain bai. Berreskuratuko dugu. Vale, guazen txorietara, eta ni partekatuko dut pantalla hau. Vale. Misterio. Eta hemen ikusten dugu, sustatuko horri batean. Bai, albistea. Albistea da, bueno, naturako argazki hilarien lehiaketa horietako bat, de Natur Conservancy izeneko estatu batuetako erakunde batek deitua, eta sari nagusietako bat argazki hau. Eta argazki hau, niri atentzioa deitu zidan, ze
hor ikusten ari garena da argioilarra. Bai. Bueno, izen asko ditu, Euskal Herrian ere txori gehienek bezala, Bai. baina argazki honetan, benetan hori da, ezin aproposago izen hori. Hori Da, da. Andorra daukan txori bat, txori mediterraneoa da, nolabait esatearren, Afrikan eta Asian eta herrialde beroetakoa, eta argazki hau izatez atzerata dago Arabia Emirerrietan, Golfo Mhm. Pertsikoan, itsaso Ados. eta basamortuak bat egiten duten toki baten, Mhm. baina ez dakit egun senti edo Ilunabarreko argiaren kontra eta enbor bat ere Vale, ikusten bai. dala, eta Mhm. egoak zabalik eta gangorra altxatuta ze, gangor badauka buruan, baina askotan egan ere nik ikusita dut, Donostian bertan etxe ondoan ere Begira. Bai. ikusi edo gangorra zabalduta argioilarra egan, Brillo. Mhm. eta mokoan zerbait daukala. Eta, bueno, pues argazki eta pixka kontatu ditugu gauzak argioilarrari buruz. Vale, ados. Ze, euskarazko izen, ez da oilar bat, ez du gallinazoekin Vale, zerikusirik, bai. egia esan ez dakit ze familiatakoa den, moko luze horretakoa batekin ematen du okila bezalakoa, baina ez du mokoarekin zulorik egiten ere arboletan. Ados. Eta upupuit soinu bat egiten du, Mhm. eta izatez, beste hizkuntza batzuetan, izen onomatopeikoa dauka, puput, esate zaio katalanez, Vale. adibidez, Ados. abubila, bububu, gaztelaniaz, Mhm. hupe, frantsesez, Begira. hupou, inglesez, aunque Inglaterrara, ez da iristen dan, baina, bueno, Bai. badau. Eta euskarazko izenetan aldiz gehiago dira, Kiribit Oilarra, San Martin Oilarra, Bai. Martxo Oilarra, etortzen Mhm. den garaiagatik, eta, Garaiagatik. bueno, pues, hor ikusi duguna argi oilarra. Gaurkorako, bai, hori da. Argi oilarra ezin da proposagoa, eta aparte, bueno, batuan edo gehien zabaldu dena, eta Wikipediarako forma hori du. Mhm. Eta guazen, bueno, hori Berezi. bat, izan da, bi sari nagusitako bat. Vale. Mhm. Eta gero, bueno, artikuluan gero konparatzi ditugu Grezia lehiendekin etola, baina hemen beste Wow. aragnidoen kategoriakoa, arma bat lehen planoa beldurgarria, bere Izugarria da. arrautzak dituela, monstruo bat dirudi horrekoarekin konparatuta, baina argazkia ikusgarria da benetan. Bai, bai. Ugaztunen hori intsektuta aragnidoen kategoriako irabazlea, ugaztunen kategorian 8 batzuk, Otxoak, bai. 8ak 3-8 jolasean, hola, hortzak erakusten eta begiak hola zean dituzte, baina argazkien esplikazioan ez da amorrua, baizik eta jolasaren Jolasa. keinuak, Mhm. jolasaren eta pozaren keinuak dira euren artean hortzak erakusten eta begiak handitzen dituztenean, eta Mhm. Indiako 8ak omen dira hauek, Begira. Mhm. Itsasoko kategorian zuri-beltzezko, bueno, ez dakit zuri-beltzezko argazkia da, Bai. marmoka batzuk, bueno, Bai, izugarria baita ere. bai, ez da nere ustez 10 lagun aurkeztu diala eta aukeratu behar izan dela, baizik Mhm. eta men argazkilari profesional eta ganorazkoak, piezak oso ikusgarriak dira, Mhm. eta Gizakia natura eta eta natura. gizakia. Mhm. Natura eta gizakia kategoria bat ere bat zegoen, eta hor, nahiko gertuko, Euskal Herriko argazkirik ez dut aurkitu, gehienetan, baina hau gertukoa, bueno, argi oilarra hemen ere badago, eta 8ak, Hori bueno, ez bai. dakit, ez dut uste, bueno, bai, igual batzuk esaten dut, ez da, Bai. Araba, Karrantzaldetik eta biltzen diala, baita ere, bueno, gizakia eta natura, suhiltzaile batzuk, Galizian, zurik ez da ikusten, baina zutearen ondoan daudela igartzen da lanean. Baina izugarria da, Bai, Konposizioa, argazkiaren konposizioa ere. bai, Izugarria da. beldurra ematen du. Mm. Bueno, beste argazki Begira. eder bat, kurrillo bat, hau egan pasatzen dira hauek Euskal Herritik, eta geldituko egingo dira. Atzo, goizean. Kurrilloa ikusi zen ditun? 8:30, seguran. Lur hartuta edo egan edo Ez, goitik edo? hegaka. Egaka. Bai. Bueno, kurrilloa Hotza da ekartzen dute eta gaur. espezie ezberdinak dira, hau Mhm. Floridako bada bezala. Bai. Hauek ere espezie batzuk dituzte gangor batzuk, eta bueno. Eta, hola, joango naiz gora,
argazki irabazlea, bueno, nahiz da inbesteko atentzioa deitu, baina da kategoria guztietan irabazi duena, izan da, esango dut, uandre bat bere arrautza poltsarekin. Hau da, anfibio bat bere arrautza poltsarekin. Eta hau lotu nahi dugu, ez dakit nun ateratak dagoen, oharra edo daukan hemen, Ungariako argazkilari batek. Hau lotu nahi dut, ze aste honetan atera dugun beste albistetako bat da, Vale. eta Etxera ekarriko dugu, albiste orduan. oraintxe joango naiz. Bai. Biologo eta irakasle batek, Arantzadi elkarteko biologo eta irakasle batek, Iñaki Sanzazkoek egin duen salaketara. Eta, egon da, Izarraitz mendiaren ingurune babestuan, Gipuzkoa erdialdean dagoen ingurune babestu bat da, naturgune bat da. Eta, Xoxote izeneko mendimagalean badago putzu natural bat, eta junda bertara, eta, bueno, argazkietan atara ditu anfibioen arrautzak, eta hola, multzo, pixkat ikusi dugun beste sarian ikusi dugun bai. Zapuenak, batez ere, apo gorria edo uste dut aipatzen duela, baina horretaz aparte, argazkian pixkat urrutitik ikusten dira, eta ikusten dira arrain gorri batzuk, perka gorriak. Eta da, jendeak askatutakoak. Pentsa. Etxean, akuarioan, arretxo bat ditut, edo dortoka bat, eta gero, aspertzen garenean, hil beharrean, askatu edozein lekutan. Eta euskal naturan askatzea alako bat, non eta kanpoko espezie bat izan daiteken, desastre bat izan daiteke. Eta izatez, harrapakari, perka gorri hauek, harrapakari batzu dira, eta putzu horretan anfibio guztiak jateko gauza dira, eta ez dago, apenas dagoen soluzio hori gainera. Ez bada ustutzen putzu hori, arrain horiek hor jateko aurkituko dute. Eta orduan, salaketa, etxio sare baten irudi desberdinekin, soluzio moduko bat, aska bat, inguruan dagoen aska batean behintzat arrainik gabeko gune bat sortu, eta anfibio arrautzatzuk eta bertara eraman, eta lako soluzio batzuk ere proposatzen ditu, baina batez ere da salaketa. Eta orduan da. Bueno, animalia exotikorik dela arrain dortoka, horlakorik, alba da ez euki. Ez askatzen. Baina, aspertzen magara, putzu baten edo horreka baten askatzea ez da. Euki izazu zure gaizto izan zaitez, eta hiltzazuz ez da hobea euskal naturan kanpoko izaki bat askatzea, kasu honetan, desastre bat eragin dezakelako. Hoixe, hauek naturargazkiak ere badira, zenbat baino gehiago da artikuluan, gero delako aska posible, baina, bueno, lotuta eta badaude argazki gehiago Iñaki Sanzazkoek atatako kontutara, eta bueno, hori xe. Bai, eta linkak ere. Hori da. Beste erakunde batek ere erantzun du, bai, ez da hau bidea, eta bueno, hori xe. Moztuko dut hau, eta orain musikara pasagaitezen. Saiatuko gara, a ber. Lehen ere entzuleek entzun dute, uste dut, ez? Bai, entzule, prinsipioz, bai. Bueno, a ber, uste temen dela, honekin hasiko dugu, a ber. Zuzeneko kontzertu bat ikusten ari gara, bueno, entzuten ari gara. Esan dugu mistiko hasi dugula gaurkoan. Konta iguzu, zergatik, Madonna. Bueno, ez dakit entzun dira hitzak edo, Virginia Gaztetxo bat zegoen izeneko kantu bat da, Gabon kanta tradizional euskaldun bat, 19. mendearen amaieran etnografo biltzaile batzuek eta anotatu da. Eta Kalakan taldearen bertsioa da,
Eta Kalakan ezagutzen dugu, onjala urte batzuk, Madonarekin biran izan zirelako, Hori da. eta Sagarra jo eta beste pieza batzuetan parte hartu zuten, baina hau ere erabili zuten orduan, eta baina orain Madonna berriro erabili du, Mhm. otoitz baten antzerako sarrera eta doinu badaukalako Hori da, Kalakaren bai. bertsioak, eta fraide batzuk eta ikuskizunean, eta Like a Prayer, otoitz batean bezala, abestiaren intro bilakatu du bere ikuskizun berrian. 12 aurrekotik 11 urte pasatu 11 urte, direnean, bai. Wow. Eta hau zabaldu zen oinala 3 egun, Mhm. batek bideo hau Paristi ekarri zuen, baina gero beste batek Lisboakoa ere, bai, orduan ematen du turraren parte dela, ez da izan kontu puntuala, baina, bueno, pixkat gehiago ikertu dugu, Bai. eta Bartzelonatik ez da ezer iritsi. Bartzelonan igual egon inok ez zarenean, zuelako ulertu, ze, bueno, halako doinu gregoriano batean ere, ez dira euskarazko hitzak erraz antzematen. igartzen, hori da egia, Vale, ados. Sagarra jo, Bai, bertsio bat, argiago esan. errezagoa zen gutako gehienentzat. Identifikatzeko. Eta gainera, bitxia bada ere, doinu hau, Gabon kanta bezala, ezagunagoa da inglesez, Vale. euskerazko hau baino. Euskaraz. Euskarazko hau, 19. mendeko partitura bilketa batzuetan, eta hau beste artikulu bat atera dugu gaur Bai. goizean, honi buruz, atzo, ibili nintzen ikertzen, eta deikundearen kontakizun bat da, ingerua, Mariari esan zionean aurdun zaude jainkoa ekarriko duzu mundura, eta horren Bai. kontua da. Baina, onjala, hau euskeraz aurkitu eta publikatu eta gutxira, Bai. Euskal Herritik pasatu zen apaiz anglikano batik gustatu izitzen kantua, Ados. egin zuen inglesezko bertsioa, Gabriel, nola du izena? Gabriel's Message, bai, Bai. Gabriel Goiengeruaren mezua, Bai. eta da Inglaterran Eliza Anglikanoaren gabonetako tradizioan Vale. kantu gabon kanta ezagun bat, eta rockero eta popero ere kantatu dutena, ez dakit Stingen bertsioa daukazun hortik, Ez, klikiteko. Bai, bera. Uste dut arregloak pixkat desberdinak direla, moldaketak daudena ben. zerean musikan, baina hitzak ere dira itzulpen bat, gutxi gora berakoa, gehiago deikundearena, itzulpen zehatz bat baina hortxe bitxikeria hori. Eta, bueno, eta ez dakit, azkenengo, gaurko artikulan pegatu dugun azkenengoa, jartzen dugun hori. Entzongo dugu, bai. Bai. Madonna Mari Mandona, Madonna Mari Mandona. Kaukorikura kolokondu izena. Beze iberak nahi dona, egin behar da. Bueno, egia esan, Kalakaneko kantaritako bat azalduz natzo ere Euskadi irratian, oso pozik, berriro ere bilulako zeak. Madonakin, Mari Mandonarekin ondoko edo gaizko ponduzian, nik uste dut, albiste bat izan zala, onjala urte batzuk Bai, oraindik ere eta oraindik ere badala, eta posten gara, Madonari doinu euskaldunak, elizkoiak edo bestelakoak gustatzen bazaizkio, Mari Mandona izan edo ez. Kontu honen beste ekarpen bat, niri Kaukorikuraren abesti hau asko gustatzen zaidala. Gaiztoa da, noski itazte dituzten, kantatzen dituzten gehienak bezala, baina, bueno, humorez hartzen dugu. Eta honekin, hurrengo arte. Bai, uste dut deialdi bat daukazuela, datorren ostegunean, bai, daukala Euskal Herriak, greba feminista, eta gero zubi bat eta hola, baina, bueno, jarraituko dugu beste batean tokatzen denean. Hori da, Luistxo, mila esker beste behinguran egoteagatik, lortu dugu musika entzutea, eta agurtuko dugu gaurko saioa. Konpondu dugu, eta igoko dugu hasierako konfuso hori eta natural. Hori da. Eskerrik asko, Luistxo, ondo izan. Zauri. Agur.